Ongietorri EIP2 moduluari buruzko ikastaroaren lehenengo deialdira. Enplegagarritasunerako ibilbide pertsonala. Bideo honetan, ikastaro honen programa eta ezaugarriak aurkezten dizkizugu. Bertan eroso ibil zaitezen. Dakizunez, uztailaren 18ko 659/2023ko errege dekretuan modulu berriak agertzen dira. Eta horien artean daude EIP1 eta EIP2. Heziketa zikloetako ikaskuntza prozesuetan sartzeko, ondo ulertu behar dira helburua eta ezaugarriak. Hortik dator ikastaro honen egokitasuna. Ikastaroa laneko prestakuntza eta orientabidea espezialitateko irakasleentzat da. Gutxienez 10 ordu beharko dituzu ikastaroa amaitzeko. Ikastaro honek 3 atal ditu. Lehenik eta behin, moduluaren ezaugarriei buruzko informazioa izango duzu. Ondoren, modulua Euskadiko lanbide heziketako ereduan integratzearekin lotutako edukietara sartuko zara. Eta azkenik, modulua martxan jartzen lagunduko dizuten hainbat baliabide aurkituko dituzu. Ikaskuntza ibilbidea prest dago ikastaroa urratsez urrats osatzeko. Horrela, jardueren zerrendan, batzuk giltzarrapo baten sinboloarekin blokeatuta agertuko dira. Aurreko jarduerak osatzen dituzun neurrian desblokeatuko dira. Ikastaroan ikasteko metodoa oso erraza da. Lehenik eta behin, edukietara sartzen zara, eta ondoren, landutakoari buruzko gogoeta egin beharko duzu. EIP2 moduluaren ezaugarriei eskainitako atalean etorkizuneko ikaskuntzen Euskal Institutuak moduluaren helburuei buruz, ikaskuntzaren emaitzei buruz, ebaluazio irizpideei buruz, eta kontuan hartu beharreko beste ezaugarri ofizial batzuei buruzko informazioa eskaintzen digu. Euskadiko lanbide heziketan sustatutako ikaskuntza ereduak ezaugarri bereziak ditu, eta horren ondorioz, modulua testuinguruan kokatu behar dugu. Atal honetan, lanbide heziketako talentuaren Euskal Institutuak, italent. Eskainitako informazioa aurkituko duzu, modulua integratzeko moduari buruz, moduluaren garapen esparrua, metodologiak, beste modulu batzuekiko, sinergiak eta zeharkako izaera kontuan hartuta. Azken atal honetan modulua dinamizatzeko baliabideak eskaintzen dira. Zehazki sektore profesionalaren beharrak aztertzeko klabeak eta hortik abiatuta proiektu ekintzaile bat garatzeko funtsezko elementuak. Espero dugu ikastaroa baliagarria izango zaizula eta horrela zure irakaskuntza lanak erraztasunez eta eraginkortasunez egin ahal izango dituzula.